kotxe erotzen nagoan nik, laino 53, berrota mairuen, kotxea. Ekarri nagoan, da nahi egon bakarri garrasean. Nahi egon kotxea, da gero arreu ezan patetzen gana, da besta beratzen arraka. Ba, lakana. Beste egin zuen, kotxe bapes. Mundu mogitzen azizan, ointxe dala, hemen, berro eta amaos bat urte. Aurretik geldi, eh? Aurretik geldi. Gozei bezkendun pasau. Artu eta zi eta hogeix eta ez nire naturala eta oindaz atza joten naturala, oin. Baina lehen hori zoze gaitzi dugu, dugu nosasune be, eh? Orduan, egon egizan lan zin batek, komaino dagoen eta ahi bat da, otzaxik. Erosi ez. Bat amez, oin izteguna, lehen bat abestia egin. Artu mon egun gehiagoen, gerduen baino. Lagundu bat abestiai. Konparazinatuko, zuk eur, ez du asun izaz da, junte dano gaintzi haitzi, lastu edo gaitzi edo, ahi galtzatzen. Zelan aldatu din dauzare. Bai. Bueno, ni eskontu, guztiek, onde nire, gurea, onen amak, bilgora jutezan. Da, pasarriko getorteako zan, desatu zen Kataliko gure mutilea ba, gabardina bat nahi dugu. Jase bat edo, txaketa bat edo. Pasko zarramos, ez pentsago, repedero, ez desanik, da. Bueno, etorri dixela. Beran negorzio gartzen zen, jostu bezan. Negorzio gartzen zen, doarek ekarte bat, eta neu inozun ditzen beraz. Gabardina, jerse, arkondara, ez zegoen amen ezer. Pentsa izu hortit, hau, tela saltzen ibilitxe da bazarrera zen. Astuaz. Atxik egin zeman zen, sortzi urte Ameriketan, besta nahiziaz. Eta gara erakuteko notorra zen, atza, eta gara maz eskondu. Da, nire irakutuzte zen, inglez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, horre zen. Aitxe beki zen irakurten bebai, itxe idazten bebai. Ez, baina anaiek ikusten Ameriketan da euskaraz izutzen arek eta eurik berei bebai kartak. Nik nauke etxin sekula politikek ez dut ez dut. Burin ez, burin ez. Amen ez dut lehizien. Na, haitzi baina zelan zara eta lehenko gauzak eta ez, Maribel? Nik nago astutena. Ez, eta hori ez da, etxintu ez da bian hori. Gehuin zarra guai, zu beti. Da, faliagoarek. Ja, osun zingaren mokoi, ez toketa bai dauk. Da, Andrari bebai? Ez tonda bai duen, bai. Andrari bebai? Bai, baina gero edareko behi, zaharra behi ez. Da, gazte hori? Gazte hori, ez toketa bai dauk. Hore beti, hori xe. Kaurata eibarren eta nagoen. Ha? Laun bat nagoen, amen, da gara era launek euken beste laun bat, eta hartu matrikulia eko txiai. Hartu txan ari matrikulia eko txiai, jokun, jazte torretxe. Aprobado. Ah, gero kotxeak zeitzen nahan erregatelu. Bai zean erregatelu. A ber, esplikau. Gauzak saldut erosi txekuen bazartxara erosi. Bazartxara erosi oliaskuek. Ndia arrautzak. Dana, porru da saltzen denak. Begero, ebarra saldu. Nire tiok, izan inunik ezeko musikaik, baina zultatik jutzen izu bitxan. Ezo bitzen jotan soinue, eta nintzat. Ermerzi. Ez jotan dira, ez dira, eta la. Azko itxi eta obrerui bari biherra itxi. Azan meditzu, obrerui epagun biagola eta obrerui bari gehitzi. Tomatizeu, enbizan, tomatizeu. Dugane reunio bordu gitzen duzen goizen. Nire ordu zaten otzen horbei, baina ezki dugu bat ezaz. Obreruk diruik ezpadeko zertako laitxi behu gordo netxe gendun hau plantxak rogoi. Plantxa asuntu eta etxezane asko gabe horre antzolani. Hortekin, baina diruik ezpadeko obreruk ezpadeko ez hile gerozi.